Txotx denboraldian dago Hernaniko herria, eta sagardotegira joan aurretik, 11 ibilbide ezberdinen proposamena aurkeztu digute bertakoek. Sagardoaren mundua eraberritzen doa, eta gaurkoan, sagar mota bakarrarekin egindakoen xehetasunak ezagutuko ditugu. Txotx denboraldia zari garela, Hernaniko udalak martxan jartzen dituen zerbitzuez jardun zaigu alkatea. Eta amaitzeko, astebururako proposamen batekin gatoz. Jakin nahi duzuen non egon garen? Ez galdu, gaurko sagarrondotik saioa. Kaixo eta ongi etorri sagarrondotikera. Pasaden astean Astigarragan egon ostean, gaurkoan Hernanira etorri gara. Hasteko sagardotegiak bisitatzeko milaka aukera daudelako, goazen turismo paketeekin. Hemen Txotx garaian sagardoak jende asko erakartzen duela, aukera ikusi genuen sagardoaz gain herria ezagutarazteko aukera ikusi genuen eta pentsatu genuen pakete turistiko batzuk edo horrelako zerbait antolatu ez gero, gauetan berez etortzen da jende hori etortzeaz gain aukera eskintzen geniola egunean zehar etorren nahi duen horri ere. Denentzat, bisitarientzat eta bertakoentzat. Bisitarientzat esan ezagun dela pakete konpletoena edo bazkaria barne daukana, bizita gidatua, dastaketa eta bazkaria, eta herritarrentzat gauza bera antolatu genuen, baina herritarrek bertako sagardotegiak ezagutzen dituztenez, agian aukera nahiago dute beraiek aukeratu eta pentsatu genuen egoki izango zela gauza bera eskaintzea, baina bazkariri gabe. Gero dago bisita gidatua, Hernanin herrian zehar, nerekin egiten dute, jutegea astegea biterin, informazio bulegoan, eta jutegea Hernaniko leku zarrenera, gero kale nagusitik kale kardaberaz pasatzen ditugu, eraikin interesgarrienak beraien ezaugarriak bereiztuz, eta bukatzen dugu zalduz historia eta sagardoaren evoluzioa. Eta gero, umei begira, baina batez ere herriko umei begira, tren berdea martxan jarri genuen, pentsatuaz, trena eta nobedadea, eta herrian ez duten inoiz ikusi horrelako gauzarik, eta erakargarria izan zitekeela. Tren berdean egiten da Hernanin bueltatxo txiki bat, eta bertan entzuten da zinta bidez Hernani buruzko historia laburra, euskeraz edo gazteleraz, ordutegi desberdinekin. Lehen genitun lau mendi ibilbide argitaratuta, eta arrakasta handia izan zuten. Eta hori ikusiaz, lehendik ere lantzen ari ginen ibilbide sare bat osatzeko, eta egin genuen 7 ibilbide gehiago argitaratu genituen. Ibilbide sarea egiteko adostu zuen, udalak eta Arantzadik, baina hortako kontatu behartzuen herriko mendi elkarteakin ze bideak eta guk genekizkiun hobeto. Eta guk initzen zuen Arantzadikoak, eta gude pres geuden, eta jarri ginen baldintza batzuk, nola izan behartzuen ibilaldi horiek. Baldintzen artean zeon, ahalik eta gehien zabaltzea herriko eremua, ahalik eta zabalena izatea. Gero, beste aldetik izan behartzuen borobilak, hasi eta bukatu leku berean. Gero, tamaina ezberdinetakoak, dena ibiltari mota guztiei egokiak izateko denentzat, luzegoak, motzagoak, gortxegoak, eta gero garrantzizuna egoki bihartzan kontuan, azterketa hortan ateatako emaitzak, eta baita ere kultur eta historia ondarea. Orduan, azterketa hortan ateatakoa eta kultur eta historia ondarea kontun izan da, guk egin behar genuen lotu eta ibilbidea sortu. Eta, horrekin mendiz mendik
lortu zuen 11 ibilbide egitea, 4 dira ibilbide urdinak bezala daudenak, hori daude markatuta txuri urdinean, baina ez daude homologatuta. Eta gero daude 3 aiako harriak homologatutakoak, horiek daude 2 txuri horin diala ibilbide motzeko ibilaldik eta besteat herriko ibilaldia dela txuri berdean bestea. Eta gero daude beste 4 ibilaldi, horiek ez dira markatuko, baino egingo da horrelako ditiko bat, xehetasunakin nundinoa joan behar dan, mapakin ere bai, eta udaletxeko horrian azalduko ja trakak, hau da GPS-ean sartzeko ibilbide horien xehetasunak. Honen helburua zein zen, herrian oso giro polita sortzen da sagardo denboran, baino arazoak ez sortzen ditu sagardotegiak. Orduan beste aukera bat ematea etortzean jendeai. Ibilbidean kalean posibilitatea ematea ibilbidea etxoat goizean egin edo eguardin eta gero bazkaltzea edo afaltzea sagardotegia joatea. Eta horiekin batera pentsatu genuen, ondo dagoela ere ibilbide urbanoago bat edo izatea. Eta orduan eginda proposamen bat, herrian bertan, mendira joan gabe, paseotxo bat emanez, herriko parkeak eta plaztak ezagutzeko. Bai bertakoak, paseotxo bat emanez ezagutzeko, edo baita ere, askotan sagardotegietara autobusez etortzen diran noiei, gelditzen zaizkien ordu libreak edo betetzeko beste aukera bat. Tabernan egon daitezke, edo herrian buelta bat eman ere. Gero badago kata bat, egiten dugu bisita gidatua Hernanin, eta gero jutegea sagardotegi batera kata gidatua egitera. Eta gero dago azkeneko paketea dela kompletuena eta egiten da dena. Bisita gidatua, kata eta bazkaria. Bai, arrakasta gehien tren berdeak izan zuen. Eta bizitak idatuak ere, Hernaniko talde batek eta gero beste 2 inguruko herritakoak ere egin zituzten. Orduan, ondo, kontuan izanik Hernanin ez dagoela oraindik tradizio turistikorik, hasiera izateko gu gustora gaude maitzarekin. Edo bai gurutzerekin kontaktuan jarriz, bulegoan, turismoko bulegoan, astean zehar dagoena irekita, eta gero bestela nirekin kontaktuan jarriz asteburuetan turismo kasetatxoan. Hernanin sagardoa dago, denentzat eskuragarri, eta hortaz gain, herrian ere beste aukera batzuk badaudenez, aukera polita izan daiteke, bertara etorri, ezagutzeko eta egun pasa polit bat egiteko. Umeekin, edo lagunekin, edo nahi dezuten moduan. Saioarekin jarraitzeko goazen ikerketa batekin, hain zuzen Gipuzkoako sagardogileen elkarteak eta Euskal Herriko Unibertsitateak egiten dutena. Sagardoa egiten dute sagar mota batekin, honek emango dizkien berezitasunak ikusteko. Batetikan hiru alderdi desberdin ari gara azterketa honetan parte hartzen, batetikan unibertsitatea dago, kimika fakultatean bidez, gero beste enologo talde bat dago, baita ere proiektu honen atzetikan, eta gero Gipuzkoako sagardogileen elkartea dago sektorean izenean. Eta azkenean aspalditik ari da azterketa hau egiten unibertsitatea, baina pixka bat egia da azken urtetan berriz indartu nahi izan deula eta luzea behira nahi duela proiektu. Orduan nahi sagar bariedade desberdinak aztertzen, eta horretarako egiten dena da sagardo bariedade bakarreko, sagar mota bakarreko sagardoak egin. Eta horrekin ikusi nahi dena da, sagar mota bakoitzak sagardoari ze ezaugarri ematen dizkion. Eta ezaugarri horren arabera, konklusio batzuk ateratzen dira, eta konklusioen arabera gero, ikusiko da, sektorean horrek ze eragindun, eta baita ere jakin, lehen genekizkin gauza asko zergatik gertatzen dian. Eta adibide bat hemen 3 sagardo daude, eta 3 sagardo oso desberdin dira. Hau izango litzake txalaka klasearekin egindakoa, sagar
gazi bat da txalaka, hau urte bitxiki, hau pixka bat sagar ekilibratuko bat izango da, bai geza naiz miketza badu, osea, gazila naiz miketza baduna, eta hau berriz da gezamina, erabat sagar geza edo miketza. Orduan, hiru sagardo guztiz ezberdinak ematen dituzte. Eta azterketa honek erakusten diguna da, sagar bakoitzak zer ematen dion sagardo horri. Egia esan, azterketa hauek sagardo gile batzuk kolaboratu dute azterketa honetan, ez? Normalian nola azterketak egiten ditugunean danak batea ezin izaten dira sartu, ez? 59 dira elkartea, batzuk egiten da, eta gero emaitzak ematen zaizkie guztiei, eta haidia kolaboratzen, eta egia esan, beste azterketa batzuen asko arrakasta handi eduki duenek, ze egia da, aplikazio zuzena dula sagardotegietan. Azkenean sagarra ezagutzen dute, historikoki ere ezagutzen dituzte sagarrak, baina hau pixka bat egokitu egiten da gaur egungo beharretara, ez? Eta parametro batzuk neurtzen dira gaur egun behar dianak, eta horrek irrikia sortu du sektorean, eta gaina bide ematen digu, oain momentu honetan ez dakit aztertutakoak 8-9 bariedade dian 2 urtetan, nahi dugun bariedade guztik aztertzeko, eta Euskal Herrian esan lehike 1800 sagar mota daudela sagardo egiteko, horietanak ez interesgarrik izango, baina askoren egin lehike, eta gero horrek bakoitzai erabakik hartzeko nik uste dut informazio hona emango diela, ze sagar aldatu, ze sagar nasketa egin, eta beste. Azkenean sagardoa lehen hona ingo zan, oain hona ikendat etorkizunean hona izango da, informazio eukitzea, informazio hori ahalik eta ondoena erabiltzeko bakoitzak bere etxean nahi duen moduan. Ze, karo, hemen esan dizuet, 3 sagardo guztiz ezberdin daude, karo, konsumitzaile batek probatuko balituen sagardo hauek esango luke, ostras, zer da hau, ez gaude ohituta hauetatera, Asmoa ez da sagardo monobarietalak merkatu bateatzea baizik eta sektoriak erabili izate hauek gero nahi duten modun. Orduan, lortu nahi dena da, informazio bat ematea, beraiek ahalik eta gauzak ahalik eta ondoen egiteko edo beren gustora erabili izateko. Hobea, gero ja konsumitzaileak esango du. Gure helburuak ikerkuntza honetan dira bi ikuspuntu daude hemen. Bat da, jakitea sagar barietate bakoitzak zer ematen dion sagardoari. Sagardoa beti egiten da sagar barietate nasketa batekin. Orduan, ez dago moduri jakiteko barietate bakoitzak zer ematen dion sagardoari. Horregatik erabaki dugu sagardo monobarietatak egitea. Eta gero, bigarren arloa, hau izango litzateke zientifikoagoa, izango litzateke sagarrek dituzten polifenolak edo taninoak bezala ezagutzen direnak, zer eragina daukaten sagardoaren propietateetan. Zegatik, normalean sagarrak aukeratzerakoan, sagardoa egiteko, begiratzen zaio taninoen konzentrazio totalari, baina taninoak dira konposatu pila bat, eta denek ez dute eragina berbera sagardoaren itxuran edo, orduan hori ere nahi dugu pixka bat aztertu. Berez, sagarrak eta sagardoarekin hasi ginen lehenengo ikerkuntza 2000 urtean edo, baina orduan ez zegonia ezer egin da, eta horri bili ginen begiratzen ze komposizioa daukaten sagarrek eta sagardoak, eta gero fermentazioak zen moduz dijoa zen, non dauden arazo gutxiago egurrezko edo metalezko kupeletan eta holako gauzak. Ikerketa hori egiten da, hasteko sagarrak biltzen, prentsatzen, eta sagardoa egiten. Eta gero, behin zukua dugula, behin sagarra prentsatu eta zukua sartu dugula ontzietan, orduan egiten duguna da laginak edo muestrak hartu noizean behin. Eta lagin horiek analizatu egiten ditugu. Hau, prinsipioz, 3 urtetako proiektua da, hasteko eta saiatuko gara gehiago egiten. Hemen, txalaka eta gezamina hauek, sagarrek esaten dut hasian, antzeko konposizioa dutela, azukreak, azidoak eta polifenoletan, baina hau asko zilunagoa da. Zergatik, honek askoz azido klorogenikoa gehiago daukalako, honek baino. Niri iruditzen zait oso interesgarria, zeren, dirudi batzu saiatu direla sagardo monobaritalak egiten, baina haien kabuz, baina, hainbeste analisi egin ondoren, pentsatze eta aterako dugula informazioa neko interesgarria, eta niretzat izango ditzateke oso pozgarria, gero sagardo gileek erabiliko balute edo erabili ahal izango balute informazio hau lortzeko sagardo hobea edo behintzat lortzeko
nahi duten sagardoa. Azkenan, zer da sagardo ona edo txarra? Bakoitzaren gustoa. Orduan, helburuetako bat baita ere, sagardo gehiek egitzea tresna gehiago erabakitzeko zenolako sagardoa egin nahi duten. Euskal Sagardoa. Euneko eun euskola bela, euneko eun bertako sagarra. Nik ere uste dut komuneko urak eta sukaldekoak zapore desberdina dutela. Nik ere deitu izan diot lagun bati. Nik ere gehitu nuen ama lagun gisa eta damututa nago. Nik ere bai. Bai, nik ere esan izan dut. Bai, iristen ari nahi. Nik ere hankarekin bota eta eskuarekin hartzen ditut. Nik ere ukitzen dut ez ukitu jartzen duen tokian. Nik ere jarri izan dut, nien naiz izan aurpegia. Nik ere esaten dut. Agur benor, Gerarka Bonaparte! Ona da gauza berdin asko edukitzea. Euskaltelek ona abiatu du. Mugikorra, finkoa, internet eta premium telebista elkartuta guztietan aurreztu dezazun. Ona, dena duzu gutxiago ordainduta. Gara urtekaria 2012. Urte erabakigarria krisiaren bidegurutzean. Gertaerak eta gakoak liburu batean. Dokumentu historikoak, protagonistak, berau ulertzeko gakoak, irudiak, grafikoak. Historia alda ez diezazuten. 11,85 eurotan, gehi gara. Datorren larumatean eta igandean, ohiko saltokietan. Kaixo, nire etorkizunaren zuzendari nagusia nauzu. Zer iruditzen zaizu nire plana? 16. aurre ikuspen plan bermatua. Aukerako plana. Behien txulun abaiaraz baiara, baserrien arnazalurraren taupada, gure honena heldu da saltokietara, Euskal Herria esnea bertatik bertara. Txotx garaian, jende asko hurbiltzen da Hernanira eta horregatik udalak neurri bereziak hartzen ditu, zerbitzu bereziak jartzen ditu. Bertako alkatearekin egoteko aukera izan dugu eta honakoa kontatu digu. Bizkat udalak jartzen dituen zerbitzu berezia dira nolabai garbiketan eta azpiegituretan oinarritutakoak, ez? Batetik, garbiketa zerbitzu berezi bat kontratatzen da, txotx garairako, asteburutan eta kaleak eta garbitzeko, bestetik komun publikoak edo kalean komunak jartzen dira, gune diferentetan, jende gehien ibiltzen den leku horietan, eta bestetik ere udaltzaingoaren zerbitzu berezi bat antolatzen da, asteburu hauetan, Txotx garaiko asteburuetarako, eta horrekin batea autobusen aparkan leku bat ere habilitatzen da. Bai, jende asko etortzen da autobusez eta kotxez ere bai, eta hori antolatzeko. Zaila da kopuru bat esatea, baina referentzi bezala esan daiteke udaltzaingoak adibidez kontabilizatzen ditu autobus kopurua. Eta 60 buelta hortara ere iritsi izan da. Egun fuertenetan hortik gora ere bai noiz bai. Eta ez igual gutxiago, baina 60 autobus bueltan baldin magabiltza kalkuluak eginda 3.000 lagunetik gora hurbiltzen dela esan daiteke. Gero kotxetan edo garraio publikoan Donosti ingurutik edo trenez hurbiltzen den jendea gehitu beharko genuke, baina jende multzoa handia da, gehien bat martxoko lan bat fuerte horietan. Hernaniaren artean denetarik egongo da. Egia da, Hernaniko herriarentzat oso garai importantea da. Ikuspegi aktibitate ekonomikoaren ikuspegitik importantea da. Bai, sektore diferentetan edo jende mugimendu horrek ekonomia aktibatzen du. Sagardotegitan noski
tabernarien kasuan, baina baita ere, osteleritzan, ogia, haragia, bestelako produktuak gazta eta sagardotegitan kontsumitzen dian produktoien inguruan edo kontsumoa sortzen dalako. Taxien kasuan ere bada beste sektore bat desente mugitzen dana, eta gero horrek denak dakarren lanpostu sorrera bat, bai refuertzoa, bai zerbitzari sukaldetan eta sagardotegitan, bai tabernetan normalean jende berria kontratatzen da, eta horren nolabait aberastasun bat ekartzen dio, ez, herriari. Egia da gero ere, segunda nun bizizean herrian, eta kaskoan eta taberna zentratzen dian, gune horretan bizi baldin mazea, hor jende pilaketa horrek sortzen du edozein lekutan, edozein jaietan, edozein jende pilaketak sort dezaken nahasmen hori ez, bai soinua edo iuak edo dianak, bai zikinkeria edo jende pila pasadanean. Hori dela eta, udalak bai egiten du tabernariekin eta soinu neurketa batzuk, tabernetako soinua kontrolatzeko, gero kaleko jendearena, goizeko ordu txikiak arte, bulia hori mantentzen da. Eta gero hurrengo egunean garbiketa zerbitzu hori, ez da, onura eta kalteak sortzen ditun aktibidade bat da, baina, lehen esan den bezala, importanteana herri honintzat, ez hernan egitzat. Usiri, txotxik garaian, asteburutan, tabernetan funtzionatzen da, leku gehienetan bezala plastikoarekin, plastikozko basoekin. Orduan, tabernariekin hitzarmen bat egin dugu, urtero egiten da hitzarmen bat, baina aurten berritzea tokatzi izan, eta kontuan hartu dugu, gure kezka bazan sortzen da hondakin pila hori, ez? Sortzen dana eta gero horren kudeak eta nolabait. Eta orduan, hitzarmen horretan jaso duguna da, temporada hasiera eta bukaera lasaiagoak dianez, kristalarekin lan egingo dutela, lehen otsailean batetik, apirilean 30 arte, plastikoarekin lan egiten zuten. Orduan, hori mugatu dugu, nolai martxoko asteburu fuertenetara. Hala ere, gero, asteburuan arabera, beraien esku geratzen da ikusten baute jende gehiagi dagoela, kristala edo plastikoa erabiltzen. Baina, printzipioz, temporada hasiera eta bukaeran kristala gehi erabiliko da plastikoa baino, horrek plastiko sorrera gutxiago ekarriko du, eta gero martxoko lan bat fuerte horietan, identifikatu ditugun horietan, egingo da bilketa berezi bat, bai tabernariek beraiek arduratuko da kalean jendeak uzten duen plastiko hori jasotzeaz, eta gero udalak antolatu du larun bat horietan, larun bat horietan, bilketa berezi bat, bilketa zerbitzu berezi bat, goizeko 5:00 tabernak itxi, eta goizean, bai kalean jasotako hori, eta bai taberna barrutan pilatzen zaien hori, momentuan jasotzeko eta behar bezala bideratzeko pixka bat. Zenbait kontu, Hernani Zero Zabor taldekoekin ere adostu ditugu, eta Zero Zabor politikaetan, Hernani Zero Zabor herri garbiago baten aldeko neurri bezala planteatu dira. Eta aste honetan, astebururako proposamena larregain duzue. Lehenago ikusi dugu turismo aukeren artean, ibilbide ugari daudela, horietako bat da hau. Ibilbide zirkularra da, beraz oso ibilbide interesgarria eta polita ikusiko dugu paisaje politekin, eta amaitzeko Larregain sagardotegian bertan bukatuko dugu. Oso aukera ona beraz, egun pasa joateko. Ateatzegea Larregaindik, hango ataka pasa. You know it looks
look so good tonight. Eta berehala dago paso bat Eskubiko esigian, han belarrezko bidea hartzen deu zizakiteduna honeako saratzetako lepoa eta trikuarria iristen dana. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky. Over the city's ribbed sky. And everything looks good tonight. I sing la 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 la. We'll be the passenger. We'll ride through the city tonight. We'll see the city's ripped back sides. We'll see the bright and hollow sky. We'll see the stars that shine so bright. Larregain izena duna gaur egiten aigean hauxe da. Orduan honek hartzen du baserria eta sagardotegitik. Ordu bete eta 3,7 kilometro ditu luzeran. Zailtasunik ez dakaz, kontu neoki behar da Larregainen 180 metrotan gaudela eta hemengo atzeko menditontor honek 359 dazka, beraz 160 metroko desnibela daka. Gero hemendik atera eta Saratzaineko gainea igotzen da, eta handik jesten gea Akolako lepora. This is the city's ripped back sides. This is the winding ocean drive. And everything was made for you and me. All of it was made for you and me. Cause it just belongs to you and me. So let's take a ride and see what's mine. Eta tartean pasako deu hartamugarri bat, sarobe baten erdiko harria. Akolako lepoan ere badaude beste trikuarrin bat. Gero giratzen du Akolako atzeden lekura. The passenger, he rides and he rides. He sees things from under glass. He looks through his window inside. He sees the things he knows are his. He sees the bright and hollow sky. He sees the city sleep at night. He sees the stars are out tonight. Eta atzeden leku hortatik, Akola baserriaren ondotik, pistaz, itzuliko gea berriro Larregainean. Familian egiteko aproposa, bazkarion bat edo afarion bat egiteko. Umeakin bazkari hobeto. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten.
Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak, izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Hauxe izan da guztia Hernanitik, gogoratu datorren ostegunean hementxe izango garela gaueko 10:00, kasu honetan usurbilera hurbilduko gara, eskerrik asko telebistaren beste aldean izateagatik eta hurren arte.